Tira, gaur ordenagailurik gabe, adreiluak eskutan, gutxieneko zerbitzuetan, akaso zerbitzu publikoa eskaintzen dugun langilez publikoak ere prekarizazio honetan badugulako zerresanik, eta aizue, gaur goizen akaso estutxoago, garraio arazoak, mediku gutxiago, zenbait tokitan aurrentzako. Tira, Itxaron, hori ez alda ohiko egoera, eta ez greba egun batek eragindakoa, ez ote daude sektore publikoa oro har gutxieneko zerbitzuetan? Eta gaurko datua bada, honezkero Gazako Osasun Ministerioak jakinarazi duela jakina zen zerbait, zoritxarrez bete egin dela kolapso egoeran sartu direla bertako osasun zerbitzu, erietxeak ikusi duzue bonbakatutako ospitaleak ere izan direla zoritxarrez egunotako albiste, eta honezkero aurreikusi zitekeen notizi beltza heldu da. Beraz, aurreikus dezakegu, ospitale zein osasun zerbitzuen mende bizi diren, haur jaio berri dota bestelako gaixo kronikoak datozen orduotan hiltzorian izango direla. UNICEFek ere datu zehatza eman du, eguneko 400 haur hil, erail edota zauritzen ditu Israelgo estatuak une honetan Gazako operazioan gauzatzen ari den mendeku operazio horretan. Aizue, nondik jasotzen dituzue notiziak? Informazio iturri anitzak baote dituzue, kontrastatzeko aukera baote duzue, badakigu gu ere horretarako gaituzuela, baina aizue, arakatzen hasita badituzue hainbat iturri, sare sozial, baita bestelako telebistak ere, goazen New York aldera Ameriketako estatu batuetara izan ere pentsa, han gizarte sistema edo eta sistema publikoa apenas ez da existitzen, eta sektore pribatua erabat nagusi den edabideetan, zirrikitu ezberdinak aurkituko dituzue, deigarria baita, Israelgo okupazio gerra honi buruz hain era irekian, aritzen diren kazetariak eta analistak egon badaudela, baita kazetari israeldarrak ere. From New York, this is Democracy Now! If Hezbollah יחליט להיכנס למלחמה, If Hezbollah decides to enter the war, it will long for the second Lebanon war. Akaso izango dira adibide gehiago, baina gaurkoan honi buruz hitz egin nahi dizuegu, izan ere mundu osoan zehar ikusi eta jarraitu daiteken edabidea dela, Amy Goodman kazetaria, gidaria ikusi berri duzue, eta beste hainbat kolaboratzailearekin batera, kazetaritza eta iruzkin politikoa ardatz dituen katea da Demokrazia Now! They will be making the biggest mistake of their lives, and we will hit them with an unimaginable force. It will mean devastation for them and the state of Lebanon. As the death toll from Israel's 18-day bombardment of Gaza nears 5,800, tensions escalating on the Israel-Lebanon border. Tens of thousands of residents have evacuated their homes as Israel and Hezbollah exchange fire on a daily basis. We'll get the latest and look at how Israel's endgame in Gaza is to push Palestinians into Egypt. And we'll look at how U.S. policy toward Latin America has fueled historic numbers of asylum seekers. Over the weekend, Mexican President Andrés Manuel López Obrador met with other Latin American leaders calling for the U.S. to end its blockade of Cuba. One of the agreements of yesterday's meeting was to promote bilateral dialogue between the United States Nondik hasi, zalantzarik ez dugu bainara, Nago Albaren gana joko dugunez, Madril aldera nola ez diogu galdetuko bada, 2025 arte itxaron beharrote dugu, astean 37 ordu eta erdi bakarrik lan egiteko, akaso beste referentzia batzuk ere gehiago gustatu dakizkiguke, ezakit erdira, 20 ordu, guztia baina eta gauza garrantzitsua da jardun oso bat bezalaxe kotizatu alizateko, ze bestela paso honetan
110 urterekin akaso jubilatzeko aukera izango dugu. Sánchez jauna Diaz Anderea, bazirudien oso ezagit, bikote ona osatzen zutela, bazirudien euren dantza gaua zela, Sofia Erreginaren museoare hautatu dute horretarako, baten batzuk esaten zuten akaso Gernikaren aurrean egiteko ausardiare izango ote zutenik tira. Ez dela izan, ikuskizuna baina ez da falta. Benetan lortuko aldute, bi hauek, aurrean duten oligarkia Espainiarraren aurrean halako aldaketak egitea. Frantzian ustez, irabazita dauden garaipen hauek beti zalantzan jartzen dituzten, akaso aurrerako jauak diren gobernuek, geurean, Euskal Herriari dagokionen, nola esango du? Adi egon beharko gara, ez da? Hori da lehenengo urratsa. Normalean, holako konkistak lortzea oso zaila da eta oso erresa da hauek bide erdian amaitzea edo hauek zuzenean galtzea, hala ere, behintzat momentu honetan iparra dugu eta ipar zehatza gainera, hori oso garrantzitsua da. Normalean, holako akordioak nahiko ambiguak izaten direlako, orokorregiak eta gero zehaztu behar direnean eta benetazko aurrerapauso realak eman behar direnean, ez ditugu aurrerapauso horiek konkretuki ikusten. Kasu honetan, epeak badira eta helburu zehatzak, eta hori beti da berri ona, errealidadetik gertuago daudelako proposamen horiek besteak ambiguoagoak direnak baino. Edo nola ere, zer izaten da hobe, itxuraz behintzat, entzunezkero, dekretu bidez ezartzea hau, edota Sánchezek dioen moduan eragileekin adostuta. Ze eragile hitza ondo uler dezagun. Fortuna handiak dituzten enpresa eta korporazio handiei buruzari gara, enpresarien elkargoari buruzari gara, Euskalduna Jauregian izan dira, orain gutxi gainera guztiak bilduta. Bideragarri izango da, ala nabaritzen den tensio giro horretan, beste puntu gorri edo beltz bat izango da. Noski, eragileen artean patronala dago eta neurri hau patronalaren interesen guztiz aurkakoa da eta hor negoziatu beharko da. Hala ere berdin gertatu zen adibidez soldata minimoa igo zenean, negoziatu egin zen eta askotan akordiotara iristeko gai da gobernua patronalarekin. Eta beste batzuetan ez, nire ustez hori ez bada lortzen, konpromesu bat da eta bete egin beharko da edo nola. Argi dago hau izan dela trabarik handiena akordioari begira. Bazirudien akordioa prest zegoela eta egun batean argitaratu behar zela eta azkenean hurrengo egunean argitaratu zen, gau osoa pasa zutelako bikideek justo neurrik zehatz honen inguruan eztabaidan. Hala ere, nire ustez emaitza oso positiboa izan da Sumarrentzat bereziki, ez bakarrik neurri hau sartu delako, baizik eta beste zenbait neurri sartu direlako feminismoaren ildotik edo politika berdeen ildotik, politika sozialen ildotik, eta nahiko garaile atera da zentzu horretan Sumar. Azken finean, Sánchezek bere kideak behar ditu, ez bakarrik Sumar, baizik eta beste guztiak, eta zentzu horretan bakideek bultzatuko dute. Nik ez dut uste Sánchezen borondatea bereziki aurrerakoia edo ezkertiarra denik, baina kide aurrerakoiak eta ezkertiarrak behar ditu eta hor badago aukera Sánchez eta Alderdi Sozialista bultzatzeko eta nahiko itxaropentsu ikusten dut etorkizuna, zentzu horretan aurrerapausoak emango dira, gertu daude aurrerapauso horiek. Bide horretan Eusko Alderdi Jeltzaleak zenolako umorez hartuko ote du. Entzun dugu, egunotan Euskal Irrati Telebista katean gainera nolabaiteko lerroburua bazen, Hego Euskal Herrian etzola aparteko eraginik izango halako kontu batek. Ez dakigu egoera ustez lerroburu horrek irudikatzen zuen bezain ona ote dugun, eta akaso gero eta jardun luzeagoen aurrean gaudela. Baliteke eta kasu batzuetan kontratuz kanpoko ordubek osatzen duten jardun luze buruzari garela, eta guzti hori nolabaiteko erregularizatzeko saiakera batera izango dela guzti hau, ala ulertu dugu bintzat? Ez dakigu, nire ustez, edo nola EAJ-ari gertatzen zaiona,
guztiz jokoz kanpo geratzen ari dela da EAJaren ohitura, protagonismoa izatearena da, beti euskal aktore bakarra izatearena kongresuan eta gobernuekin ez bakarrik alderdi sozialistarekin, alderdi popularrarekin ere itunetara iristen dena, eta batean azken legealdi honetan ere, EH Bilduren estrategia aldatu da, eta joko berdinean sartu da, eta gainera alderdi sozialistarekin adostasunetara iristeko gai da, eta konkista konkretuak egiteko euskal gizartearentzat, gainera ikuspuntu sozial eta ezkertiar batekin. Orain, bi euskal agenda daude kongresuan, bata EH Bildurena eta bestea EAJarena, eta zentzu horretan, liskar horretan, ikamika horretan, nahiko lekuz kanpo dago momentu honetan EAJ, eta askotan esaten dituenak bakarrik bere errol propioa markatzeko eta pikati dabilerako esaten ditu, ez politikoki edo estrategikoki zentzurik duten gauzak esateko. Ostea txarrean ikusi duguna edo jokoz kanpo Urkullu lehendakaria bere izan da, deigarria izan delako, Borboitarren ordezkari nagusia, estatuburu militarra euskalduna jauregian oso deigarria guztia, eta euskaraz lehen hitzak protokolozkoak gainera ahotan zituela, nola publikoan antzematen zen, bazela eskuina eta eskuin mutur hori, muturra ez dakit, eskuin espainiar zale hori, nolabait agerian geratzeko gogotsu zeuden horiek, gauza deigarri izan da, nola oligarkiak ordezkari nagusiekin, erdi jokoz kanpo itxuraz, euskaraz asteagatik eraso edo jazartua, eta Urkullu bera egurra ematen sindikatuei sektore publikoan halako greba bat deitu eta kaosaren irudi bat eman nahian, helburu elektoralak, politikoak. Urkulluk ez aldu arazo bat horrekin, nolaiteko privatizaziorako joera horrek greba honek ez ote du agerian utzi eta autonomikoi begira nolaiteko desgasteak harri. Nahiko galduta dabil Urkullu zenbait gaietan, bereziki ekonomiarekin zerikusia duten gaietan, bere gertukoenak direnak, hori esek berak dira, bera euskaraz hitz egiten duenean, gure hizkuntza dena, ofiziala dena, erabiltzen duenean, eserretu egiten direnak, eta hor, berak erabaki beharko du zer nolako politiken eta kideen aldeko apostu politikoa egiten duen. Nahiko harrituta geratu naiz, azkenaldi honetan lehendakariak bota dituenekin, ez bakarrik aurreko egunean, baizik eta idatzin zuen iritzi artikulua, adibidez, lehendakariaren tonua azkenaldi honetan, benetan arroa da eta kezkagarria ere. Badirudi bere borondatea hiritarrak funtzionarioen aurka jartzea dela eta hor arrakala sortzea argi dagoelako euskal gizartea funtzionarioen eskubideen alde dagoela eta baldintza duinen alde dagoela eta gizarteak argi duelako ere zerbitzu publikoak ondo funtzionatzen dutela hauen langileak zaindu egiten ditugunean eta beraien egoera prekarioa denean zerbitzua bera ere pobretu egiten dela. Eta gertatzen ari dena zerbitzu publikoekin ez da kasualidadea. Zerbitzu publikoak privatizatzeko estrategia bat da, ni Madrilen nago eta Madrilen bizi izan dut adibidez osasunaren arloan nola zerbitzuak pobretu egiten dira, errekurtsoak kendu egiten dira, eta ondo funtzionatzen ez dutenez, konponbide bezala planteatzen da privatizatu egin behar direla, edo kudeaketaren erdia behintzat arlo pribatura eraman behar dela, ez dagoelako beste konponbiderik gaizki dijoalako, eta hau kudeaketa kontua da, eta postu politikoak dira. Euskadin gertatzen ari dena horixe bera da, zerbitzu publikoak prekarizatzen ari dira, gero aitzaki bat izateko hauek privatizatzeko eta horregatik egiten da greba, horregatik borrokatzen dute arlo publikoko langileek
ez dezagun sinistu Urkulluren diskurtso arro eta ofizial hori. Datu erratzak edo adibide erratzak ekarritzakegu gainera. Ayusonen adibidean jarri izan da, adinekoen egoitzaren kasu larrietan, alarma egoeran zehar nola utzi zituzten egoitzetan abandonatuta hiltzen. Edo nola ere, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan kasuak ere izan dira, adineko egoitzetako arazo horiek. Esan dezakegu justizia sailean, lehendakaritzan, adinekoen zaintza departamentu bat izango balute, bertan etzela inorre alperrik hilko, ezta. Beti ere, privatizazioaren muturrean dagoen biztanlego arrunta, urte guztietan zehar, urte luzez, errenta aitorpena zintzo egin eta bere zergak ordaindu dituen hiritar hori dela kaltetuta atera dena, edo eta onkologikoko zerbitzuak ez da posible etekinik ateratzea onkologia zerbitzu batzuetatik. Beraz, enpresa publikoak horixe bera dira, etekinik ez duena izango, baina inbertsio bidez guztion ongizatea bermatuko dutenak eta ez etekina ateratzeko jokoan sartzen diren enpresa pribatuak. Hori erraz uler daiteken kontua da, baina badirudi oraindik ere borroka horretan segituko dugula. Denbora gainera etorri zegunagoa, baina galdetu gabe ez dut gelditu nahi. Gaza, Palestina, Europar Batasunean halako giro berezi antzematen da. Ursula von der Leyen berak ere badirudi azal gogorrarekin segitzen duela, baina deserotosotasunak geroetan nabarmenagoa da, oso jarrera hipokresiaskoak ikusi izan ditugulako, baina halako trauma humanitario muturrekoaren aurrean, honezkero, badira akaso, hasierako posizio horretatik pixka bat mugitzen hasi diren ordezkari instituzionalak, honek guztiak ondoren arrasto erotzeko diolako ordezkari diren, garaiotan ordezkari diren guztiei. Bai, Nazio Batuen kasuan ikusi dugu adibidez, orain Netanyahu oso haserre dago Nazio Batuekin eta oso mezu apalak bota dituzte, baina kritikak azaleratzen ari dira, ez bakarrik zenbait erakundetan, baizik eta iritzi publikoa geroz eta zabalagoa da zentzu horretan, judutar asko atera dira baita, genozidioa salatuz, eta badirudi mugimendu hau zabaltzen ari dela, eta noski, guztiz logikoa da, irudiak ikusten ditugu etengabe, badakigu zer nolako kontrastea dagoen diskurtso ofizialen eta benetan gertatzen ari denaren artean, eta hori ezin da izkutatu. Nire ustez hemen bi arazo larri daude, bereziki Europar Batasunari eta Estatu Batuei dagokienez, agian Europar Batasunari dagokienez bereziki, alde batetik errudun sentitzen dela bereziki Alemania, baina beste herrialde asko ere juduekin Bigarren Gerra Mundialan gertatu zenarengatik, eta hori erru hori apaltzeko genozidioa justifikatzen ari dira, eta bestetik arrazismoa badago ere. Biktima guztiak ez direlako berdin kontsideratzen, eta badirudi palestinar baten, arabiar baten bizitza ez duela judutar baten bezain beste balio. Eta hori benetan larria da, kezkagarria ere eta errebisatu beharrekoa. Gazan gertatzen ari dena, drama bat da, baina baita genozidio bat eta gerra krimenak dira. Ez dira bakarrik hildakoen zifrak geroz eta handiagoak direnak, baizik eta 1,5 milioi pertsona nahita ez desplazatu egin dituztela, etxeen 142 suntsitu egin dutela, eta hau guztiz onartezina da, benetan ezinbestekoa da Europar Batasunak eta Estatu Batuek bereziki zentzu horretan beraien posizioak aldatzea eta drama hau behingoz gelditzea. Drama honek atzera buelta gutxi du honezkero, aipatzen genizuen atarikoan ospitalea kolapso egoeran, lurraldearen erdia. Gogora ezazue populazio densitatea ikaragarri duen ingurua dela Gaza, eta jaurtitako misil bakoitzeko bloke osoak ari direla eraisten bata bestaren onduan bizi diren 2 milioi biztanleren erdian. Tira, gaurko ze agurtze aldera, nahua, gai ez zertxo eta aldatuko dugu irripar pixka bat ere ateratzeko beharra badugulako bizitza hontan, ze bestela gauza oso ilun daukagu. Tira, realak, poz pixka bat, baita Madril aldera ere, Donostiar gisa, Gipuzkoar gisa, nahua?
Noski, poz handia, eta gainera Erreala Madrilela dator asteburu honetan Rayo Vallecanoren aurka jokatzeko, eta aukera izango dut ikusteko, ni oso Real zalea naiz eta bereziki Imanol zalea. Oso emozionantea eta Erreala ikusteko irrikita jago. Tira, titular batzuk, Imanol zalea dela nagua, eta asteburu honetan Rayo Vallecanoren aurka izango duen norgehiagoka horrek ziur zer esan emango duela eta giro ezin hobea izango dela Madril alde horretan. Nagua, Alba, eskerrik asko, datorren astera arte. Eskerrik asko bai. Apustu sendoak dira Euskadiko bizi kalitatea bermatzeko eta hobetzeko eta haren garapen ekonomikoa eta enpleguaren sorrera sustatzeko. Soldata kostua Euskadiko sektore publikoan 5.900 milioi eurokoa da. Ziurgabetasun globalen testuinguru honetan aurrekontua gure zerbitzu publikoak mantentzeko eta hobetzeko euskarri eta bermatzaile bihurtzen da. Eskaparate oro eder dekoratuz, guztia dago salgai trukoz eta tratuz. Utik goazen kalera, bertsoak kantatuz, beldurrezko kondaira, aztuak kontatuz. Etxean ditugun lau trapuzar hartuz. Eta zuek zer estatzen duzu? Gau beltza. Kaixo jende, ze baudezu eberereko utz eta begira ze dauka esku artein. Errigorako kaja zoragari, entzun ondo, Errigora elkarte 10 urte ospatzen ari da. 10. urte urena, eta Errigorako jende, oso jende azkara da, pensatu du. Ez zenuten ezagutzen ene coach atuan naza, ez zaizue ezaguna egiten, aizue aitzakiaren baten bilagen biltzen eta Errigoraren 10. urte urrena nahikoa aitzaki bada, gaur geurean halako personaia ezagun bitxi, eta Euskal Irrati telebista kateetan hain ezagun egin dena, baina badakizu bere Twitter kontua baduela, eta halaxe animatu zaigu Errigorako kanpaina honi oihartzuna ematera 10. urte urrena, eta aizue, zer irudituko litzaizueke 10 urteotan eskaera egin dugun guztiok berriz batu eta guztiok batera izugarrizko eskaera egitea. Hau, iragarki bat da. Ze gertatuko zan 10 urte hau eta guztitan, gure kaja, gure zazkia erozidun mundu guztiak, aurten denak batera erosten hori badu beste kaja bat. Ze idea zoragarriko. Eta kaja oso berezi da gainea, Badakizu zer dago baron? Ikusi. Kaixo, ebetze dago Errigorako kaja baron. Ebetera da zoragarikoa, ikusi. Errigorako unibertsoan produktu guztiak denak kalidadezkoak. Errigorako unibertsoan kirola erregea ez da futbola. Festa puta da. Xeupa! Errigorako unibertsoan txirindularia eta kotxe gidaria haremana ona daukate. Agur! Gero arte! Agur! Eta oso importante, Errigorako unibertsoan ezparagoa zainzuria janda gero, pizza ez dauka usai txara, usai zoragarri dauka. Errigora! Zoragarri! Erosi bezea produkto jende! Ba ikusi dezu, dena da oso zoragarriko hemen kaja zazki baruan. Odun, Errigorako 10. urte urrena ospatzeko, erosi behar dezu.
Agur jente, ezkeri asko. Realaren emaitza esango duzu, hauek ze klaserekin datozkigu gaur, iruditzen zigu batzutan atletiki alako protagonismo baten diotela irrati telebista kate publikoan, euskarazko telebista honetan ere akaso Realari auspo pixka bat emateko tartea hartzea erabaki dugu gaur eta bai pozarren direlako gaur gure ikusle asko, ez dakigun Lisboatik bueltan otezareten oraindik ere, ajearekin akaso bat baina gehiago baita hemen ere, tira, aizue, merezetako garaipena, eta lehen nago albak esan digu bezala asteburuan, Raioren aurka. Eta itzakia hau baliatu dugu gaurko azken doinu hauei tarte emateko. Guazen Bergara aldera edo eta guazen Anoeta aldera, Donostia aldera. Zenbat eta zenbat Gipuzkoar batzen dituen talde honek eta Bergarako Brigade Loko taldeak egindako abestia gainera mundua zeharkatzea lortu du. Hip-hop berak, bere BBC-ko tarte horretan alaxe zioen ez diete ulertzen, tira, YouTube kanalean itzulpena badu, bai espainieraz, baita ingelesez ere, baina akaso adina izango ote da ez dio tarterik eman itzulpenerako, ez omen dio ulertzen, baina zuzenak eta gogorrak omen dira eta gogoko omen ditu. Alaxe, doinu artean gaurkoan ere bagoaz, baina aizue, ez ahaztu astelehenetik ostegunera hemen izango dituzuela iluntzean telebista zuzenen eta nahi eran noski YouTube kanalean eta asteburuan fitxaje guztiak platora etortzeko deia dute eta asteburu honetan, joan den astean Mertxe Izpuro izan genuen, aste honetan berriz, sare herritarreko Naikari Iturbe izango dugu eta zerrenda osatzen ari gara, baina sorpresak ez dizkizu gogoratuko, beraz, hemen nahi zaituztegu bihar, mesedez eta favorez, berriz ere kolpez kolpe antenatik albistegi azido, ezoiko, baina badakizue, fidagarria den honetan. Gabon pasa.